Bigarren mandamentua. Ez duzu jainkoaren izena alferrik erabiliko. Eta zer da jainkoaren izena alferrik erabiltzea? Nork erabakitzen du noiz erabiltzen den alferrik eta noiz erabiltzen den zerbait ona egiteko. Zergatik idatzi behar dugu jainkoa letra larriz eta ez beste guztiak bezala letra txikiz. Zergatik gero jendeak ditu hainbeste arazo, beste pertsonen izen ordainak ulertu eta ongi erabiltzeko. Zergatik gero jendeak erabiltzen ditu egunero marika, marikita, marikon, boyera, transformer, marimacho, sarasa, bujarra, eta abar. Agian, jainkoaren izen alferrik erabiltzea baino, fokoa jendea ongi tratatzean jarri beharko genuke. Azkenan gizartean bizi gara eta ni jainkoa momentuz ez dut ezagutzen. Baina, honi buruz hitz egiteko, goazen gaurko gonbidatuarekin. Egunon, eguerdion eta arratsaldeon, Leo Bueriberi, zer moduz? Kaixo, oso ondo, pozik hemen egotatik. Bai, gure Eliza bereziontara tortzagatik. Bai, aspaldiz nintzela joaten Elizara, esan. Ba, beti jamar da, igandero. Gorrezte igandero, baina bueno. Bai. Bueno, Leo, gaiarekin hasi baino lehen, pixka nila aurkeztu dut, baina horrekin hasi baino lehen, nahi dut zure burua orkestea. Baina hortarako uste dut, txintxin bat edo marko genukela ez? Bai, noski. Hartuko dugu Sagardo, Euskal Herriko Sagardo. Bai. Zein? Handia da txikia? Txikia. Txikia. Hemengoa, gertukoa. Bale, irekiko duzuzuk? Bai. Eske nik lit ezin dut. Aments. Aments. Wow. Hau, benetako Eliza batean egingo balute? Ba, igual, jende gazte gehiago, joango nintzateke. No, noski. Claro, hau igual bota behar da rollo, hola, igual bai, ez? Igual glamurra, a ver. Wow. No, es que nahi supertxarra. Nik... Txin, txin. Txin. Ba, orain bai. Gure babeslea, Euskal Sagardoa. Entzun duzu, Entzun duzu. Konta iguzu, Leo, nortzara. Nor naizen? Segun nori galetzen diozun. Nire amari galetzen bat diozu, bas naiz decepzio bat, decepzio hutsa. Eta jainkoen begietan. Jainko begietan nahi pekatua. Lit. Lit. Ez que norbaiten aitona gozaldu dut, orduan, atera behar nuen. Baina bai, nor naiz, pertsonai bat, naiz, ez dakit, oso ondo. Barkatu, jarri nahi zurduri. Wow, ez da zuzenekoa. Ez da zuzenekoa. Galdera bat, zein da? Osea, gaurko, seriotasun askorik ez, no? Como... Ez, zu, nahizun bezala. Bale, pentsatuko dut. Joe, nola ez dut pentsatu nire aurkezpena? Ikonikoa zara. Ikoniko, bai, ikono bat, kontzeptu bat. Ikono queer. Experientzia bat. Experientzia ez bitar bat. Leo bai. the Experience. The Experience. Leo the Experience, lit. Gainera etorri zara laguntxo batekin, ez? Gainera, bai. Dela, nor da? Hau da nire lagunik gertukoena. Hau da, toki guztietan eramaten dut nire guardiana. Ba, bueno, zer esan, osea, naiz, Leo, egunean zehar, gauean naiz DJ eromena, Lit. arratsaldean zehar eta pare bat trago hartu ostean naiz bakarrizketalaria baita, aroa, Nena. kitxo, eta ez da gizte gehiago. Ba, listo, ez? Ba, Ya está, listo. ez dugu jabarik esan behar. Ja, ez Hau dugu da, gehiago como esan paripe behar. bat egin behar dugula hasieran. Bai, ez? Baina, ya está. Zerbait aurkezteagatik. Hori da. Orain jagoazen gaurko gaiarekin. Gaurko mandamentua da, ez duzu jainkoaren izena alferrik erabiliko. Konta eguzu, zer uste duzu zurk honen inguruan? Buf, jainkoa izan du nire bizitzan presentzia handia, ez? Goratzen dut, txikitan, ba, norbaitek esan zian, norbaitek nire familia osoa, norbaitek esan zian, jainkoa zegoela toki guztietan, eta orduan oso gaizki pasatzen nuen komunera joaterakoan. Osea, sentitzen nuen ez... Ja, eske turbioa da. Turbio da. Ze gainera, pentsatzen zen jainkoak dena ikusten zuela. Bai, dena. Rollo lentzero bezala. Joe. Eta, karo, zu batean hasten zinen ja, pues igual, masturbatzen o lo que sea. Bai. Eta, en plan, Bueno, jainkoa begira dago. Masturbatzen hasi nintzen nahiko berandu, Bueno, berandu. Gizartearen herrimoki konparatuta. Baina, bai, osea, nengoen nire epurdia garbitzen, eta joder, pentsatzen nuen, espero dut, jainko egotea beste toki batean, Ja, gauza garrantzitzu, ja, eske nik hori ez dugu loretzen txikitan, Bai. porque en plan, leku guztietan dago, nola. nola. No? Eske ezin dago, Gainera gero eskolan, karo,
nire amonak zeukan como estampita batzuk non agertzen zen planeta lurra eta Maria gainean. Eta gero joan nintzen eskolara, azaldu zuten ezak ezer unibertsuak planeta, eta ni como... Eta orduan Jainkoa... Eta Maria non dago? Non dago? Maria non dago? Non gelditu da Maria? Hanazi nintzen ja nire fedea kuestionatzen. Ja, Bai. Es que berez, osea, rollo, garatzen duzunean pixka bat, como, hausnarketa kritikoa, desmontatzen da historia guztia. Desmontatzen Pero da. momentu batean. Den plan, kontatu diguten guztiak ez dauka zentzurik. Jendeak sinistu nahi duena. Ja, lit. Eta gero gainera badago niri gai bat bereziki molestatzen didana. Dela, Jainkoa hitza letra larriz idazten dela. Ja. Nork erabaki du hori? Nik egiten dut hori. Ez que zergatik. Jainkoak erabakitzen. Ez que berez, osea, derrigortuta gaude, osea, bestela katx bat da. Jakiteko ez dela edozein Jainkoa. Ja, ez dela berazu da. zure gauzokidea. Eta idazten diren rollo jainko budista, testu batean adibidez? Minuskulas. Minuskulas. Claro, jainkoa da bakarrik jainkoa. Claro, es que kristautasunean dago Jainko bakarra. Pero de qué van? Dira super pick me. Ja, En plan, lit. Ez naiz beste Jainkoak bezala. Ja, lit. En plan, naiz berezia. Bai, berezia naiz. Bai. Eta ez zara. Ez naiz. Ja, no. Nik horregatik beti esaten dut, en plan, gizarteak erabaki badu jainkoa letra larriz idaztea, pues Bueno, igual, gizarteak edo elizak. bueno, baina, Bueno, bai. it's the same. Eh. Orduan, travesti hitza ere idatzi beharko genuke, Tea. letra larriz, edo drag hitza. Drag. Nik egingo nuke. Nik benetan beti azten dut drag hitza letra Bai. larriz, Pero da horregatik, ze jainkoa idazten badugu letra larriz, drag ere. Eta orain Me la nago pela. pentsatzen demonioak eta hori nahi azten dira letra larriz ere. Ez, bueno, claro, Lucifer Lucifer. izen bat da. Claro. Ez que jainkoa ez da, edo izen bat da. Izen bat da. Ez dakit. Jainkoa. Ez da hortik. Ez que da bere government izena da Jainkoa, baina gero informalki Jesusa. Ez da- Jesus. Jesus. Ba, ez dakit, ez dut inoiz pentsatu, Igual Ja. beste gauza batzuk jarri ditu zalantza, baina hori ez. Zaila da. Hori inoiz. Ja. Ez, inoiz Bueno, ez. ba, pentsatuko dugu, baina orduan, zer esan nahi du jainkoaren izena alferrik erabiltzea? Pues esatea me cago en Dios, ez? Alako gauzak. Eta zuk uste duzu apaizek eta ez dutela hori esaten? Buah, O rollo, estoy como Dios. estoy como Dios. Hori esan Baina barrute. hori, claro, es que zer da alperrik erabiltzea? Eske hori da kontua. Ja, porque... Nik uste du jainkoari ez da le importa esatea estoy como Dios. Eske, gero badago jendea, jo que se, lapurtzen eta jendea hiltzen. Ja. Odan, igual Bizitzan. badaude beste gauza. Igual hori bai da alperrike. No? Jarriko ditugu kristautasunak fokoan, osea, kristautasunak kristauak fokoan, erdigunean. Jarri ditzazkegu. Kritika moduan, Jarri ditzazkegu. Disclaimer, vale? No esaten da bautizar euskaraz. Bataiatu, Zer? esan dugu bataio hartu. Jaunartza da, bataio hartu. Bataioa. Bataiatu, eske igual hori bastan esaten da bakarrik. Bataiatu, ez? Bataiatu. Bataiatu ninduten, porque, claro, nik ez nuen hori erabili, osea, erabaki ez. Eta, bai, hori, kristauaren txartela daukadala, osea, nao, bataiatuta, jaunartzea, egon nintzen oso gertu egiteko No, ez da konfirmazioa. Konfirmazioa, nik egin Bai, nuen. ez da pena. Ba, nik egin nuen. Bai, egin Ni nago zenuen. konfirmatuta. Eta egin zenuen bi pausotan. Ez, bakarre batean. Ez da, zen txiste bat. Ah. Rollo... konfirmatu... Konfirmazioa en dos pasos. en dos pasos. Ez, Bai, pues oso ni txarra. konfirmatuta nago, Bai, nigo nintzen oso gertu. Eta ez zuen egin. Ez da utzen duzu meme hori de, gustatuko litzeak ezu ezagutzea lehenago. Ja. Ez. Osea, ni Ja. duela 10 urte gurutze batekin. Ja, lepoan. Danel eta biok, Danel da nire bikotea, beti esaten dugu, en plan, rollo, eske, lehenago ezagutu izango bagina, ez gineatek elkarrekin egongo. Ez. Porque menudo kuadro. Ez ginen hain guaiak. Ez que menudo kuadro, oza, ni nintzen kuadro bat, oza, gaur egun, naizun kuadro bat, imaginatu nahi nintzen ni, nera bezaroan. Bai. Ba, eske nik jaunartzea egin nuen, jaunartzea ez, konfirmazio egin nuen, DBH, lehenengo edo bigarren mailan, Bai. super gazte. Ba, ez zergatik, ze hasi ziren konfirmazioa aurreratzen, lehenago, masei, amazazpi urterekin Claro. egiten zen, baina hasi ziren aurreratzen, ze bestela, ez zuen ni dios egiten. Claro, literal. Jainkoaren Gainera gero izena. talduago, osea, bat egizu denbora da motzeko. Ja, total. Orduan, en plan, venga, 6 urterekin aurrera. Ja, lit. Lit. Eta ezagutzen dut jende pilo bat ari dela, nola esaten da, eskomulgatzen. Baina hori movida bat da ez. Bai. Eta normalen egiten dutena da, gezurra esatea, inventatzea eskonduko direla, eskatzeko ezakizen papera, ze bestela, da, abortatzera zoazen bezala, Ja.
kalera pilo bat, ziur zaude? Ja. Ziur zaude? Rollo, kentzen duzuna la suscripción de Netflix, Bai. eta 27 esaten dizu, baina ziur zaude. Ziur zaude? Ziur. Baina eskaintza hau dugu orain, eta Bai. baina plan, me la pela. Bai. Zer da errazago? Eskomulgatzea edo telefono konpainia ez aldatzea? Ba, galdera ona. Eta zer da merkeagoa? Zer da merkeago, ez Porque dakit, ez dakit hori ere, Ze batekin ordaintzen duzu zure osasun mentalarekin. Ja. Eta gainera nik ez dut egon nahi Elizaren zerrenda batean, Zein dira onurak? Baina Zerura ez bada. zoazela? Ez dakit. Ez que Baina be- ez da bidezkoa. Baina ez bazaude kristauen liburuan, zerura zoaz. Igual ez. Ez ki oso erraza da kristaua izatea. Zuk emate duzu zure bizitzia osoa, gaizki gauzak oso gaizki egiten, Lit. krimena egiten, Lit. marikoiako horrotatzen, Lit. eta justo hiltzeko zorian zaudenean, etortzen da apaiza, esate duzu, ai, barkatu erruki jauna ez dakit zer. Apaiza ez, nola da, no, karo, Norbait egia etorri behar da, ez? bai. Bueno, apaiz edo norbaiten amona. San Pedro. San Pedro. Eta jazta, ala, zerura, eta hori ez da bidezkoa. Ja, ez da bidezkoa. Ze karo, Bai, ez que dago gauza bat, en plan de, egiten dituzu, ez dakit no esaten da hori, akatzak, Pekatuak. pekatuak, zorrak, Ah, barkatu zorra, gure ja. zorrak. Ai, egia da. Ui, badakizu dakidala gure aita euskaraz ezaten. Bai, nik ere. Osoa. Gure aita, Zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorra. Gizon grazia egiten zian, eskolan. Eslei. Guk ere gure sortu nahi ezak ezer atopa. Ja, kuntze. Guau. Horregatik. Bueno, baina utziko ditugu ja kristauak alde Bai, bate. Bueno, barkatu, eske basatu ez burura. Hau ikusiko dute kristauek? Ez. Ba. Ikusiko dute meza bat en linea. Ja, ziur. Igandi batean igotzen bai bauzo igual daude listan. Baina, eski nik uste dut, oraindik ere telebistaren baten dute meza, eta da, como rollo super ikusia. Bai. Jendezko ikusten du bere txan meza. Ok. Bai. Hori, kaibatzen ari ginen, Elizarena, eta marikako rotatzea, eta hau dena. Bai. Ikusi nuen pasan hilabetean, estatu batuetan. Eske jebi izan zen, Hori izan zen pasai hilabetean? Bai. Ez ikusi dut, gaur. Ba, ez pasaren hilabetean izan zen. Eta izan zen, Trumpek hartu zuenean boterea do, whatever. Bai. Etorri zela sacerdotisa bat, Bai. esan ezen plan, jendeak beldurra dauka, Mercedes, no sé qué, no sé cuantos. Eta nik tuit bat ikusi nuen zela en plan, Eliza baldima dago eskubideen borrokan nola dago egoera. Nola Eta dago eske lit, panorama? nola dago panorama. Niri harreta ditu zian gauza bat zen, alde batetik, emakumeak izan daitezke apaisak. Estatu batuetan uste dut baietz. Ze estatu batuetan ezkontzen dira eta dena. Osea, ez dira Baina dira hemen bezala. kristau katoliko apostoliko Eske erromatarrak. katolikoak ez dira. Hori da. Ez dira Oso arraroa. beste zerbait. Az dira pentsatu nuen, igual da tranza. protestanteak edo, horako zerbait. Orain usten, pentsatu nuen, pentsatu nuen zela, gizon trans bat, baina Elizari esaten balin badiozu, mutila zarela, baina apaizen esan nahi duzulako igual onartzen zutela. Errazago, baina bai. Bastakit. Igual ez den horregatik. Baina fuertea, Fuertea da. Zuk beldurra duzu. Egun hauetan, osea, banekien fasismoa kontzeptu bat zen, Ja. kontzeptu. Errealitatea. Hor dago. Hor dagoela, baina eske beldurra daukat. Bai. Eske gero eta nabarmenagoa. Nabarmenagoa. Bai. Osea, gaine ikusi duzu aldatu nahi duela Twitterren ikurra. Bai, dena. Eske da Eta beldurgarria. irakurri dutela ikur fascista bat. Egin nahi duzutela borobil gorri bat eta isa eta... Eske bera da fascista. Ja. Osea, eske da beldurgarria. Ez, ari zen taxi bat eskatzen. Taxi! Late. Taxi. Lit. Bai, bai. Hori, bueno, bagoazen orduan gaiarekin. Bai, bestela gaiarekin, zarela barkatu, hasten, que mesedez. jaten gara Elizara, eta Bai, bai, bai. zaila da. Zaila da, kontrolatzea. Izenen kontua. Eske, niri grazia ematen dit, nola, esan daiteken ez erabili jainkoaren izena alferrik, baina gero adibidez, marika, marikon, eta Bai. beste asko boiera, no seke, marimacho, hitzak erabiltzen dira egunero, eta, osea, inongo arazorik gabe. Osea, sareetan Bai. orai onartzen da LGBT komunitateari esatea Bai, gaixorik daudela, Bai. burutik gaixo daudela, bai. eta Bai. ez da gertatzen. Ez que lehen lehen zeuden filtro batzuk, irainak eta gorroto diskurtsoak, pues bueno, gutxitzeko, porque oraindik bat zegoen, baina, eski joder, oso fuertea, Baina zan behar dizut, osea,
irainak bota nahi dituena botako ditu. Bai, hori da, Jendeak bai. lortzen du, Bai. topatzen du lau bat, asterizko bat, baina zuri Bai. marikoia ditzeko. Hora ikusi dut, jendeak jartzen duela lau letra. Eta zer den hori? Zer? Puta. Eta orain jendeak jartzen du literalmente lau letra, eta pontx. Osea, idazten du, lau letra. Eta hori da, irain bat. Zi, hostia. Flipante. Bai. Baina bai, osea, araua da hori, eta jendarik eskatzen dio gehiago, Jainkoaren izena ez erabiltzea, Ja, ezenez, gauza hauek ez onartzea. bai. Eta gero niri grazia egiten dit, jendeak, nola, berriz ere, esaten duen Jainkoaren eta hori dena, baina gero, hainbeste kostatzen zaion, pertsona baten izen ordainak, pronombres. Ja, zer da zailago? Ongi ez erabiltzea. Izen ordainak errespetatzea edo mandamenduak errespetatzea. Ba, ez dakiz zer esan. Ikusi oso dago bideo bat, da meme bat bihurtuana, Trumpi galetzen diote, ze izen ordain erabiltzen dituzu, eta berak esaten du, nik ez dut izen ordainik erabili nahi, no seke, eta norbatek esaten zuen, Trump ez bitarra. Ez bitarra. Ez bitarra. En plan, monarch. Monarch. Hori ikusi duzu. Bai, ikusi En dut. plan, queen, eta gatzen dio, king. is non-binary. Monarch. Me Bai, encanta. bai, ikusi dituzu bideo horiek dela jende heterosexuala galetzen dietela kalean, rollo youtuber batek edo, zi. Aizu, ze pintatzen duzu heterosexualitatearen inguruan? Eta jendeak, inkluso heterosexualek ez dakite zer den Ja. heterosexualitatearen hitza. Ja, ez dakite. Gu behin hasi ginen kalinkesta bat egiten eta galtzen ginen jendeari ze genero identitate ezagutzen zituen. Eta tipo bat ez zen heterosexuala, no seke, eta nien plan... Bai, nola guztit, ezke hain galduta. Ja. Ezke flipantea da, ze... Tio, nik ulertzen dut, pues igual, jo que se, ez duzula irakurri, ez dakiz ze, ikerketa, genero Bai. Baina jakitea, genero identitatea zer den, generoa zer den, eta orientazio sexuala zer den, en plan, Ja. March, non bizitzara? Nik ez dut hori ulertzen, nik pertsona talde bat gorrotuko banu, izango zen nire hiperfijazioa, Elon Musk bezala. Lit. En plan, bere special interest. Ikasiko nuke, en plan, iraintzeko modu pilo bat bilatuko dituzke, ez beti irainak erreziklatzea, edo ez daki, baina jendeak ez daki zer. Ja. Como que gorrotu dute, Eta ja. eta ja. Eta bai zerren divertigarriena. Rollo. Denean, emakume trans bat eta jartzen diote, ez zara gizona. Ez dara gizona. Eta en plan, ja, Eskerrik asko. Bai, hori gertatzen da, jende ez bitar askorekin, en plan, ez zara... Claro, es que batzuk galetzen dute zer zaren, rollo, zintzuk ea zuri zaren ordainak, ez errespetatzeko. Ja. Ordan, uste mali badute, emakumea zarela, ez, nola dau, a ber. Uste mali badute, emakume transa, zarela, igual zara gizon transa. Yeah. Eta gizon transa asko Yeah. izaten diete, ez zara emakume bat. Niri jendeak galdetu dit, en plan, baina, esaten duzunean emakume transa dela? Esan nahi du, orain emakumea bihurtu dela? Edo lehen emakumea zela? Eta en plan, Ja, jendea da, oso konfunditu da. amor? Ba, ez galdera mota da hori. Bai. Gainera, en plan, modu hortan, no? En plan, bihurtu dela, edo lehen zela, edo no seke. Bai. Edo, zer Claro. genitalak ditu? Nik uste dut, erantzuna izan behar zela, ze jan nahi dituzu edo, Ja, ala? lit. Edo, En eske, plan, ze? fuertea da, En plan- Zertarako jakin nahi dute beste. Egia! Ni, eski gainera, duela gutxi, duela gutxi ez, debate bat ikusi nuen Twitterren, ez dakit nori buruzko genitalen inguruan. Eta pertsona bat jartzen zuen, konturatzen ari zaretela pertsona baten genitaliari buruz debatitzen. Bai. Ze turbioa den Oso hori. arraroa da, oso arraroa. Ze bizitza mota duzue, baldin bat dute Twitterren pertsona baten genitaliari buruz hitz egiten. Jain nahi ez bali maute, zertarako galdetu. Ja, Ez? lit, kemazte da. Kemazte da. Kemazte da. Izaki, jendea da oso obsesionatuta. Oso. Eta jendeak oso barregarria da, ze jende zizeteroak esaten du, jende transa eta kurra obsesionatuta dagoela generoarekin, baina nik aguantatu behar duten gunero gizon zizeteroak egiten duten performantza. Lit. Hori bai da genero performantza. Eta gero gainera, ni ez dago obsesionatuta nire generoarekin. Ez. Jendeak aldetzen dianean rollo, eta nola da ez bitarra izatea. Eta da en plan, amor, eske benetan ez dut pentsatzen hortan. Bai. Osea, niz ez esnatzen esaten dut,
beste egun bat generoarekin bukatzeko. Ez bitarra naiz, gaur zer jantziko Gaur dut, jendak zer. ikusteko ni ez bitarra Bai. naizela. Den plan, Lit. ez dut pentsatzen, bizitzen dut, zuek gogoratzen didazue egunero, Lit. nor naizen, zer egin behar dudan, zer ez dudan egin behar, no seke, no se kuantos, komunera gaten garenean, Bai. egin bat izkizun antxietatea. Bai. Egia da, gero eta gehiago aldunduta nagoela, eta dela en plan, ez que ni banoa komunera me la suda, y si tengo que montar el pollo, monto el pollo. Bakizu zertan beste religio bat, generoa, porque niri Lit, gertatzen lit. zait, beti noala oso berandu autobusak hartzera, eta beti noala korrika autobus geltokiko komunetara. Pues, eske, joaten naizen bakoitzean dago, kriston hilara bat emakumezkoen komunean, eta gizonezko komunean utxik, eta agertzen naizenean esaten dut. Ez dut txorrada hauek jarraituko eta, ba, noa, pues libre dan tokira, eta ikusten, osea, ateratzen naiz, eta oraindik dago jendea kola bat egiten, eta ez dute ezer zalantzan jartzen. Ba, begira, niri behin, gertu zitzaidan Bilboko aste nagusian, jo nintzela komuneta, komuna ez duden, evidentemente, taberna guztietan goraino. Eta gauza bera, emakumeen komunetan, kristonillara, gizonezkoen komunetan, inor, eta nizan nuen. Ba, noa. Gainera, hau ez dute kontatu behar, baina txisegin nuen zutik. En plan, zutik egoteko komunoietan, jazta, txisegin nuen, ba, noa. Eta ateratzen naiz, eta bazegoen, Karen bat, Generoaren polizia, benetan. Karen bat, eta esan zidan, te habrás quedado a gusto. Bai. Eta nizan nion, hau de pie. Eta gituzten, tiesa Sánchez, en plan, ai, perdón, no sé qué, eta ni plan, perdón. Tia, utzi pakean. Txipakean. Osa, ni jakingo dut ze komunera noan, eta zer egiten dudan. Bai. Eta hori, osa, eta gero badago jendea esaten dizuna, barkatu da, gizonen komuna. Bai. No jodas, ez nekien. Ah, bai. Ikur unibertsalak dira, en plan, Bai. badakit, hau dela gizon bat. Unibertsalak segun, porque, jo, eski benez dakat argazkiri, baina egiten dituzte kriston txorra da, komuniko ikurrekin, No, osea, no, hori da. generoa da, Hori da. broma bat, Lit. osea, da broma bat, en plan, gaur izango naiz, arraina edo, ez, deia como goza super Que ba, zuzen absurdo. izakit, generalmente izakit nora jamarra ezen. En plan, Ez. Hemen Euskal Herrian asko eramaten da jartzea aitona bat edo amona bat, eta da en plan. Eta, como, benetan, Nik ere ikusi dut rollo tornillo bat eta tuerka bat, eta da en plan. eski, benetan, eski hori da, eski, Jendea dago. wow, haibatu dituzte tornillak, haibatuko ditut txakurrak, bale? Eta lotuko ditut, osea, lotuko txakur bat izen ordainekin, adibide bezala. Jendeari izaten diot, ez dut izen ordain feminino zer? Ez, ezken irakurtzen zaitut emakume ezala, puta madre. Baina bere txakurrarekin, gertatu zait, ez dakizan bat aldiz, en plan de... Eski esan behar dute erderaz, porque eski euskaraz baina ezaten dute... Ai, que mono tu perro. Ja. Es perra, ez dut ikusten hori. arrozaz jantzita dagoela. Lit, eske lit. Eta da en plan, pues ez dut ikusi, osea. Orduan, zer da generoa? Ja, Porque, ja. osea, benetan eta jendea zerretzen da horrekin, eta nik esaten dut, baina txakurra ez zen erdaraz hitz neutro bat. Ja. Osea, esan nahi dut, nik esaten dut, bueno, ez dakit, baina jendea, hartzen du super serio, Bai. eta kriston amorro ematen ditzen, niretzako animalik ez dute generoa, osea, igual daukate sexua, daukate genitalak, baino. Generoa da, zerbait, osea, gizartean sortutakoa, en plan de, eta batzutan esaten dut, eske zure txakurra da, ni baino emakumeago, eta ez dute ulertzen. Ja, eta nire bat egiten amorrua, jendeak esaten duenean rollo, igual ez zaituenean irakurtzen, gizon bezala, emakume bezala, esaten duenean, eski kostatzen zait, ze ez zaitut hola irakurtzen, eta den plan, and what do you want me to do about that? Barkatu baino, eske. Osea, eske nire igualtzen dara irakurtzen naiz, Bai. zuk. Esan, ez naiz jantzten zuk nirakurtzeko. Bai. Bai. Jende da flipantea. Bai, eta zein da egiten duten irakurketa, porque... Claro. Osea, jendeak, como que, ulertzen du, urdina ez dela gizonentzat, eta arrosa ez dela emakumeentzat, pertsona transak ekuazioan zartu arte. Ja, lit. En plan, oraindik, hemendik aurrera hasiko naiz, gizonak deitzen, hile motza dokaten guztioi, porque Claro. hori da gizon izatea... Ja. Bai. Eske, de hecho, ari gara hitz egiten heteroi buruz, eta beti zengo dugu heteroi buruz, bai, eske badago hemen beste meloi bat direla, gizon homosexualak. Gay TM. Esan daiteke gay TM, gorroto ditut. Por mi botatzen ditugu. Gorroto ditut, batez Por ere, Bilboko lokal baten gayek guztioiek gorroto ditut. Oh, wow, gero esango diazu, non. Gero kontatuko Baino, ez dut promorik. lit botatzen ditugu. Gorroto ditugu. Nik botako Gorro- nituzke. Ez que gainera,
gehiak, zizak eta txuriak dienean, barkatu, baina eske zure zapalkuntza bakarra zer da, gehi izatea. Eta zezapakuntza da hori. Eta hori da... Gainera zara aberatxa. Bizitzara kriston... aberatxa normatiboa, eta gainera... Maskulinoa. Eta da, como, egiten dute bere pertsonalitate osoa gehia izatearekin, eta ja gehia dienez ezin dian misoginoak izan, ezin dia arrasistak izan, ezin dia ezer izan. Eta gero gertatzen dena da, justo direla hori. Eske nik kontatu behar nuena zen, ni nerabean nintzenean, bueno, nerabe... gaztea, no, gehiago. Neukan hilea luzea. Eta behin ja nazkatu nintzen eta moztu nuen hilea. Esa, nire bizitzan, ez dut inoiz hainbeste ligatu, hilea moztu nuenean bezala. Wow. Eta ez nire izelako super guapo, ez da gutxegorik ere, baina esan nahi dut. Izan zen, hilea moztea, kriston askoz gehiago ligatzea, eta gero, orai ere, berriz hile luzea guztea, Osa, olako tontakeria bat hilea. En plan, ¿qué? Uletzen zaitu, ze batzutan, eske hau da, eske pasada bat da, porque... Es como que elementu hauek, joe, eragina daukate, bai eta ez. Osa, ez da nahi dut. Niretzako igual ez da ezer, baina... Incluso, segun eta nola dara matikea, pues como que igual gehiago edo gutxiago ligatzen duzu, edo profil batekin edo... Eta da pasada bat, oza, nire gertatzen zaitu adibidez, igual negoan zehar ez duela inbeste gonak eramaten, batean, ertzen da gatibuko gure abeslari maiteak ezaten duen bezala, heldu dien eskotiek, eta elkartu sasoiek ez da gafaldak ezak izer. Bueno, básicamente, jazarpenaren garaia. Eta batean benetan, Osea, jazten naizenean, tradizionalki femeninotzat hartzen dien arropaekin, autoa gelitzen dira, hemendik 10 metrotara, da pasada bat. Bai. Osea, como... Bai. Eta jendea, como... Eta begiratzen dute gehiago, kaletik. Eta ez du gertatzen festan ateratzen garenan edo juegan ateratzen garenan edo lo que sea. Jantzten zarenean badakizula nork begiratuko zaituen eta nork ez. Osa, lukaren arabera. Rollo, porque ni badakit makillatzen ba naiz edo crop top bat jartzen bagote o lo que sea, en plan, badakit nor urbilduko zaidan. En cambio, egun hortan sentitzen banai super butch eta igual jartzen ez rollo maskulinoagoa edo whatever, badakit ze beste pertsonek begiratuko nauten. Eta hori fuertea da, en plan. Eta esmatzen oso, eta... Bai. Da pasada, da nire erdatu izan zait, hau, pues, nago, behitu, eski nago, nire bizitzako puntu batean on, gutxitu nahi ditut gizontzi zeteroekin izaten dituen interakzioa. Nire. Osea, konturatu naiz, azkenengo, bueno, eski beti, eski ez dut ezagun azkenengo urta hauetan, beti. Osea, nire urbiko sarean, edo sareetan dagoen pertsonak, gizonak izan direnean, eta heterosexualak izan direnean izan da bakarrik harreman sexual bat egon delako erdian, baina nire babesarean ez daude. Ez. Eta konturatu naiz, igual nire inguruan gizonak balin badaude, dira gehiak direlako, edo bisexualak direlako, baina zizituarak ez. Eta, klaro, batzutan gertatu izan zait, ligatzerakoan de, klaro, igual, koentzigitzen du, pues, esan duzuna, ez duzula erabakitzen, gaur praka jantziko ditut, eta bihar gona, ez? Eta igual, ezautzen du pertsona bat nire momenturik hyperfemen horretan, eta gara, sartzen zitzaidan beldurra de hostia. Osea, ni naiz hau orain, nahi dualako, baina, como que sentitzen dut jarritzen dela espektatiba bat zuregan, eta ez dut beti horrela izango. Eta ez dut hau izan nahi bakarrik zuretzako. Ja. Eta adibidez, konturatu naiz, gizon zizetero batekin harreman batean dengonean, kasualiadez, amaitu nuen harreman hori, eta urte bat edo bi ondoren atera nintzen amairotik ezbitar bezala. Karo, baten gorturatzen zara, alde batetik. Bueno, pues desiragarria izatearen, bai, edo ez. Zer suposatzen zaio pertsona horri zuk erabil nahi dituzun izen ordainak erabiltzea, zer suposatuko duzu harreman pertsonalean bikote horrekin de, bai, niri, nire izango jazu entzun nahi duana, baina gero zure lagunekin zingurarekin, nola itzengo zunitaz, Eta, azkengo urte honetan, odot biola di, bueno, eski ez dut asko sakondu nahi, Nengoan tipo bat ezagutzen, eta batean, ez nuen bere familia ezagutzen, ez zuelako Euskal Herrian bizitzen, no seke. Eta zegoen nita, zitzekiten telefonoz, ez dakizzer, mi amiga, eta momentu horretan erabaki nuen, como, igual bostu behar dut hemen. Ze
nahiago dut, ez existitzea, zure inguruarentzat, existitzearen prezioa balin bada, ni ez naizen hori izatea, ez? Total. Eta hori gertatzen zait familiarekin. Osea, daukat familia zabal, oso zabala, eta azken urte hauetan bai ezagutu izan ditu lehenguzu batzuk eta, baina, esken hau como, zertarako pasatu, luna de miel guzti honetan zehar, zertarako gerturatu gero, baztertuko bali maduzu, ez como ya al grano. Ez, eta nire amarekin, familiako kide batzuekin da, como, eske, estandegin nahi du ja guztonekin de, gaur, bai, bihar ez, edo segun, osea, da como oso balitzatuta dauela bai, maitasuna. Gainera, ustut pertsona ez bitarrekin gertatzen den gauza bat da, pertsona ez bitarrok gehienetan, orokorrean, ez dakit, izen ordain bat baino gehiago erabiltzen dugula. Ez, bakoitza ere erosen ditzen naiz ordain batzuekin, edo dena delakoan. Nire kaso nahi bez, ni edo zeinekin eroso sentitzen naiz. He, him, she, her, they, them, whatever. Baino, ez dana gustatzen da, esatea gizona, edo emakume naizela, ze hori ez naiz. Eta gero, eski jendeak ulertzen du oraindik ere, izen ordain femeninoak erabiltzen eroso baldin bazaude, emakumez azarela esan dezaketela eta alderantziz. Eta ni gertatu zait gauza bera, nizatea edo zein izen ordain, no seke, eta gero esatea hori, mi amigo, tal, bueno, ez igual mi amigo, baina bai esatea gizona edo emakumea naizela, eta den plan, eski ez naiz. Ez naiz. Ez naiz. Osea, nik izen ordain hauek erabiltzea ez du esan nahi. Eski zuari zara lotzen izen ordain femeninoa emakumeekin. Baina bakarrik pertsona ez bitarrekin, porque fijatzen baldin bazara, osea, gehi TM hoiekin, osea, gizon ziz gehi horiekin, osea, nik ezautzen ditut pilo bat, ez? Gizonak diela, erabiltzen dituzte izen ordain femeninoak erderaz, eta inork ez du zalantzan jartzen gizonak diela. Eta jartzen gona bat, eta jarri dute gizon gehiak izaten. Total. Baina gurekin, eta claro, osea, como que adibidez, aurten probatu dut gauza bat, pero claro, osea, izen ordainekin, ez? Ze jendeak, eski ez dakit ez da nondik hasi. Kontua da, claro, jendeak osea, batzutan esan dut gizona naizela, eski nork izan nahi du gizona? Ja, inork. Inork ez, osea, nada. Vale, inork ez du izan nahi gizona, baina, batzutan esan dut gizon transa naizela, eta gaur egun, fíjate, sentitzen naiz erosoago gizon ordain maskulinoak erabiltzen, baina femininoak oso eroso nagoelako, ze badakit, ez eta jendeak jakin, ez naizela emakume, ez nautela ikusten gizon zizgei bat bezala, en plan, ez dut esaten, ai, tia, ikusten dudalako oso marika zarelako, ez. Eta orduan, ale batetik, ero bestetik, jendeak izen ordainekin, nik nahiago nuke izen ordainek ezabiltzea edo neutrak, ez? Baina, bapatean, osea, jendeak esan dezake Esbaroski eta Kalasnikov, ez da Esplask, ez da zer, eta ez dute bat sartu, eta batean aitzakia da, oso arraroa dela, oso artifiziala dela, eta orduan jendeari lana errazteko, deitu maskulinoz. Osea, guk onartu behar dugu badagoela jainko bat, ez dugula ikusi, ez dugula sentitu, onartu behar dugu berak gidatzen duela mundua, bera momentu horari dela ikusten, eta ezin dugula bere izena, edozein momentutan erabili, baina gero zuk ezin duzu, bat erabili mundu guztia biltzeko. Eta onartu behar dugu gizona dela, eta nik ez diot, ez dio genitalak ikusi. Bueno. En plan, ez que ez da, osea, orduan, ez dute onartu nahi, jainkoa izan daitekela emakumea, ze, baina han, inork ez du galdetzen. Ez dakit, osea, Gordo du jendea, ez? Bueno, lehen, bai, egia unibertsala. Lehen komentatzen genuen, izen ordainen inguruko gauzak, ze adibidez euskaraz, igual ez daude, ez? Eta jendeak, toki euskaldun batera noanean, kaixo, tia! Bueno, eta ez hori bakarrik, eske, meloi bat da, jendeak, euskara goraipatzeko, esaten duela, bueno, generorik gabeko hizkuntza bat dela, no seke, neutra, ez da egia. Euskerak badu generoa oso markatuta, gainera beste hizkuntza asko gehiago ezala. Ez igual gramatikan ere, adibidez, neba, naia, aizparre, kontua hori dela. Eta andereño eta maizu. Baino, hortaz gain, badago kontu bat, gainera asko debatitzen dela, espazio konkretu batzuetan, dela ikaren erabilera. Neri behin, masterrean nengoela, edo izan klaseko bat esatera, aizo,
nola nahi duzu? Porque, karo, masterren izan honi kriston movida bat behin egin zuelako irakasleak ez dakizte komentario gizonak eta emakumeak etzen egin zen plan. Amor badu, beste genero batzuk hau etzen nuke egin beharko klasean. Ze ausarta. Bai, eske gainera negoen nire hile urdina, super esbitara, negoen super revoluzionarie. Eskubideak! Lit, eta ordan esan nien, amor hau etzen nuke egin beharko. Eta oso ongertu zen irakasleak, egia esan. Baina, horren arira, tipo autoritzea dan, super aliade. Eta esan zidan, zuk nola irudizu hitz egitea zurekin, ze nik gizonekin ikan erabiltzen dut, eta neskekin zu erabiltzen dut. Eta benetan gelditu nintzen, Tiesa Sánchez. Baina eske hori nabaritu dut gertatzen dela. Osea, gizonek, Bai. haien artean ikan erabiltzen dutela, ikan dela, bigarren pertsona bat, baina nahiko hurbilekoa eta no seke ez, informalagoa, eta neskekin, emakumeekin, denalakoarekin, zu erabiltzen dutela. Bai. Ze hostia da mierda hori? Ez dut hori ulertzen, gainera irratian ere keixa hori jasi izan ditugu, pues sortu zelako, ez dut aipatuko programa, baina sortu zen programa bat ikan hitz egiteko eta ziren gizonak, noski, heteroseksualak, eta zirudien, haien artean ari ziela hitz egiten eta gizonentzat hitz egiten bakarrik, eta zen como, a ber. Baina nire galdera da, nola iritsi daiteke zure burua, ze karo, imaginatzen dut, pertsona bat kaletik ikusten dutenean, ez dutela, pentsatzen gizona da, beraz, ikan erabiliko dut, edo emakumea da, beraz, zukan erabiliko dut. Osea, nola jarri dezakezu zure burmuina hain automatiko, pertsona bat ikustearekin bakarrik aldatzen duzula, berarikin hitz egiteko modua. Bai. Je? Ziruditzen zai? Bai, eta generoa ez dago bakarrik, komentatzen genuena, ez dagoela bakarrik markatuta hizkuntza baizik eta ez dakit, no, esan meta hizkuntzan eta gure gorputz hizkuntzan, ze bapatean horrek izan amorre ematen dite, imaginateu zauela 5 tipoekin, eskua eta batxotan egiten dut horrela, eta egiten diate. Ja. Gorrotu ditut gizonak, arazo ezberdinengatik. Nik ere. Hau publikoki esan nahi nuen. Nik ez dut ingo arazorik, bai, esan da. Baina, eske gorrotu dut, eta han ematen dik kriston disforia de, eske badakit, eman dizkiazula bi musu, naiz eta besarka bat eskaini edo eskua, pues irakutzen nagoelako, eta horren, eta ari zaritako generoa performatzen. Eske hor ere, gizartan zerbait datu harko genuke. Eta da, nolatan oraindik ere ekuazioan emakume bat baldin badago bi musu ematen diren, baina ekuazioan emakume bat ez dagoen momentuan gauza aldatzen den. Bai. Eta ja, pues, eskua edo whatever. Zuek badakizue ze antxietatea pasatu da nik nera bezaroan. Etortzen zenean, pues, igual genduen gu lagunekin, bueno, en plan, dena neskak eta ni marikoi bakarra, etortzen zen tipo bat, denak agurtzera, eta karo, nire egiten zidan. Ze beldurra. Eta ni en plan, zer egiten dut nik esku horrekin? Eske benetan ez dakit zer egin behar dudan. Rollo, musu bat eman, edo ez dakit zer egin behar dudan esku honekin. Ordan, mesedez, aldatu behar dugu sistema hori ere, tio. Uzut gutxinaka aldatzen ari dela moduren batean, eta ja, gizonak bi musu ematen dutela noizean behin, o lo que sea, baino super turbioa hori. Ez gainera da, berriz ere, bale, eta nirekin zer egiten duzu? Bai. Ez da, generoakin lotuta eta performance guzti horrekin lotuta, ze batzuk esate dute, gizarteak esaten du, zerbait oso naturala dela, zerbait intrinsekoa ez, baina duela gutxi irakurri nuen esaldi bat esaten zuela, hain naturala baldin bazen zeraitik egon behar diren hainbeste arau. Eta arau eta hainbeste, ez dakit, hainbeste presioa edo zegatik, txikitatik ja eskatzen digute, beti, inkluso emakumean nintzela uste nuenean, ez nintzen izango inoiz emakume nahikoa. Eta inkluso generoaren espektro horretan dauden pertsona heteroak ez dute inoiz lortuko. Ez. Gizon txatartzen den guzti hori izatea, edo emakume txatartzen den. Eta gainera, behin Danelek esan zuen, eta arrazia zukan, bikote heterosexual batean adibidez, gizonak performatzen badu, gizona, euneko unean, eta emakumeak performatzen badu, emakumea, euneko unean, eske,
ezin dira ongi eraman. Ez. Eske ezin dira ongi eraman. Ez. Osea, ze arauak jarraitzen baditugu, gizonak eta emakumeak ez dute ongi hartzen. Kontrakoak zarelterako. Jo, hau batzutan gertatu zait, harreman intimoetan, eta jo, hau bai, sentitu izan dut desberdintasun bat, ostia, duela gutxi konturatu nahi zenbat aldiz izan duan sexu performatiboa. Bueno, eske hori Eta da. zenbat aldiz, txortan nengoenean, ikusi udanean, adibidez, gizon bat, eske, barkatu, ez daizkit bakarrik bueno, esango nuen ez daizkit dela bakarrik ustena gustatzen, ez daik ustena gustatzen. Zotzen jendea, Ja. gero baten bat gizona izateko tragedia, baina esan nahi dut, haiekin konturatu naiz, jo, pues nola, zizeteroak direnean, nola performatzen duten, eta horrekin bat, ze espero duten nitaz. Ja. Eta batzutan da, como, jo, zu gizonaren ari balin baza egiten, orduan espero duzu ni emakumearen egitea, ez? Ja, total. Eta ikusi izan dut oso ezberdinak diela diez, pues, gizonen kasuak gorrote ditugulako, noski epatuko ditugu, heteroak dienak edo ez. Ja. Ba, nola sexu praktikak, dinamitak, botere, harremanak, rolak, eta nola adibidez, pues ez dakit, nola espero den gizartean zakiak duten pertsonak izatea penetratzaileak eta alua duten pertsonak izatea penetratuak, ez? Ja. Eta nola, bizakien arteko harreman batean, nola ulertu daiteken haietako haietako batek nahi ez izatea penetratua izan, eta horrekin ez dagoela arazorik, ja. baina balin badago zakila eta alua, nola bai ala bai, aluak nahi eta Nahi, disfrutatu claro. behar, eta ez dakizten bat gauza, edo dinamiketan, ez? Behin gertatu zitzen anekdota bezala, gizon zizetero batekin, hori gertatu baino gutxiago, osea, baino zer? Lehenago. Baino ez, poco después de eso, Bai, hori baino pixkat beranduago. barkatu, hori baino pizka beranduago, pues, bota nuen, osea, bihali non pikutara, ez? Baina, bueno, pues, ginen txortan, eta ez dakit nola, tipo amaitu zen dire gainean, bueno, ez dakit nik badakizea, amaitu zen dire gainean, Bai. ez? Eta badakizte du momentu hori, post-nut clarity, daizten den hori. Ez. Bueno, pues sin más, izuri egiten duzun Vale, momentu vale. ostean, Vale. nola, pues, voltatzen zarela, Bai. osea, momentu, Bai. horregon ostean, ez? Ba, bere post-nut clarity momentu horretan, tipua konturatu zen, pues, nola, rolak inbertituta zegoenak, eta nola, pues, tipua zegoen postura bat, eta disfrutatzen zegoen bitartean, ez zen konturatu ezertaz, bere osea, bultatu zenean, oso ezeroso jarri zen, ba, batean como que kendu ninduen, eta como de, ba, nola, como de azkarrez, eta nola oso ezerotu sentitu zen. Eta esan duen, ostia, incluso momentu honetan, ez duzu usten tokia, Ja. eta dale, jarritzen duzu performance Bai. puta honekin, eta momentu horretan esan duen, como, nik benetan izan nahi dut sexua horrela, Ja. edo nik izan nahi dut sexua modu performatibo batean, eta konturatu naiz, hori, zenbat balitzatuta dago, edo zer espero den nitaz. Ja. Eta igual, ez egun nola ez izaituzte, edo nola, ez dakit nola esan, ez? Nola, pues, zenolako edukazio jaso izan duzun, sozializatzen, edo, pues nola, edo emakume bezala kriatu balin bazara, nola, ari zara beti pentsatzen kanpotik. Bai. Dena, como irudia kanpotik, dena kanpotik, eta nola kanpotik, eta es como, pues ez dakit, ez? Sin más, igual joan naiz beste gai batera, baina, incluso, eske generoa dago gauza guztietan. Bai. Eske sexuaren oso interesgarria da, porque hor bai badaukala meloi bat. Eta nire ustez adibidez, hor eredu argiena da, nola. A ber, horrela esaten dudan, ongi ulertzeko. Zakildun pertsonen kasuan, Bai. ipurdian, badago hor, placer iturri bat, ez? Orduan, pertsona batek bere ipurtzurarekin esperimentatzen badu, mundu guztiak igualez, baino, zakildun pertsona askok, pues, plazera sentitzen duten. Baina nola den, ze hor dago, pues, derizona G puntua do dena delako. Baino, nolakoa den maskulinitatea, osea, bakarrik maskulinitateagatik ez dutela inoiz esperimentatzen, edo gutxienez, ez modu publikoan. Eta ez dute inoiz esperimentatzen, bakarrik gizontasunagatik.
Bai. Osea, eske fuertea da, osea, ez duzu bizitza bakarra biziko duzu, zure gorputzarekin printzipioz disfrutatu nahi duzu, gozatu nahi duzu, ez? Baina zu, limitatzen zara bakarrik pornografian ikusi duzuna egitera, hori uste duzulako dela gozatzea. Eta besteaz dela gozatzea. Osea, ez duzu zure gorputza esperimentatuko bakarrik ulertzen duzulako hori ez dela Bai. gizonena. Eta bueno, gero aipatu duzuna ere, ze espero duten nigandik, ez? Nei dragan asko gertatu zait, jendeak galdetzea, ea, hola izango nuken sexua. Porque, claro, jendeak Fetichizatzen du... kriston pila, baina jendeak, claro, baditu hor ideia super nahastuak, zeda en plan, ni zakildun pertsona batekin egon nahi dut, ze gustoko dut, baino ez dut gizon batekin egon nahi, ze ez naiz marika, ze ni gizona naiz. Orduan, egoten ba naiz, emakumea dirudien pertsona batekin, edo emakumea den pertsona batekin, baina zakila dauka, baina nik modu publikan ez dut onartzen, baina pribatutasunean bai, jarraitzen dut heterosexuala izaten. Bai. Osea, dituzte como idea superenredesatu batzuk, bakarrik sexuaz gozatzeko. Bai. Osea, eta flipante da, eta niri esaten diaten en plan, hori izango sexuan, en plan, Bai. amor, ezin dut. Osea, joren ez Playmobil bat, ez dinez mugitu. Eta jendeak ez duela ulertzen, ez dakit, zure orientazio sexuala edo zure desiren iturria ez dagoela bakarrik praktiketan oinarritoa, osea, nik ezagutzen dut, gizon zizetero pilo bat esate dutela, bisexualak dienak, disclaimer, bisexuala naiz, bale, eskantzelatu mesede, Ja, hau esategatik, gu gara bisexualak. Bai. Ze bisexualare ez da emakumeak eta gizonak gustoko izatea, eh? Ez. Bai, ez bueltatxo bat. Da bizioa, biltzea, ez, barkatu, ez, hau moztu. Lit. Baina, os esate dute, ez daielako importa, noizbenka, beste gizon batekin mutxu bat ematea festan, edo, bueno, parte hartuko zutelako, ariketa sexual bate, eski naiz eta, ez da nola esan, baina naiz eta gizon batek genitalak ahoan sartu, horrek ez daitu egiten bisexuala, ez da nahi dut. O sea, como que zure desira da, pues hori, ¿no? Pues, o sea, como más aratago, o sea, más de, porque niri, Ja. o sea, sexua gustatzen bali mazaizu, nik uste ez daizu le importa zer dagoen erdian, zer Ja, dagoen. ja. Jatea gustatzen bali mazaizu, Ja. ez daizu importa zer dagoen plateran. Ja, hori da. Edo gustatzen zizu aldatzea, incluso, no? Bai, baina como que... Bai, osea, eske, desioa nire ustez, debatea da, desioa, edo orientazio sexuala, zeren arira aldatzen dugun. Hau da, zer hartzen dugu kontuan? Genero identitatea, genitalia, genero adierazpena, edo zer hartzen du jendeak kontuan, pertsona bat gustoko izateko, edo gustoko ez izateko. Bai. Eske, Bai, eta edo niri Zaila da, esan eh? diate, ez, naiz bisexuala, gustatzen zaizkialako emakumeak eta pertsona ezbitarrak, baina pertsona ezbitarroiek emakumeen Emakumea- antza daukaten, a ver, tio. Eta ez alua ukitu daukatenean, eta no eta seke, ez no dakiz seke, zer, en eta plan, oso femenak, amor. o sea, como que orain mundu guztiak esaten, o sea, es como que, hori bai da performance bat. Ja. Eta ez dakit, o sea, claro, gertatu izan zait, como, pues, egotea ezagutzen jendea, ali berean, pues, genero ezberdinetakoa, eta joder, harremantzeko dinamiketan, osea, eske, edo sexuarekiko inguruko presioa, edo sarketaren inguruko presioa, como que daude como dinamika asko aldatzen diela harremanetan, eta momentu batean zen, como, hostia, zer nolako presioa, adibidez, pues, zakit, alua daukan pertsona batekin, balin banago, eta sarketarik ez balin bada egoten, eta pertsona hori, karo, da, gizon zizeteroak eta gainontzeko guztia, ez? Pues, gizon zizeteroak ez den pertsona batekin, balin banago, como que, espektatibak oso ezberdinak dira, dinamik ez detak ezer, baina gizon ziz batekin balin banago eta sexu praktikak izatein balin badira berdinak, ez dakit, boiera batekin egiten dituanak, jendeak ezaten dio, baina zuri ez daizu gustatzen sexu oso normatiboa, ez da? Eta koño, nola sexu oso normatiboa? Zer da hori, ez? Ja. Edo, zer da, ez dakit, no, como que aldatzen dira, edo aldatzen da presioa, edo... Eta como que konturatu o sea, como que, bueno, igual ari naiz hartzen aquí meloi batean, zenik ez dakat lotxarik, ez lotxa propiorik, ez dauzo lotxarik. Hortara etorri gara. Nago, sexua zitze egitean, nago puntu batean bizitzen non.
Osea, ulertzen da, adibidez, akila daukazunean, pues, izan zaitezkela, edo sarketa egiten duena, edo sarketa jasotzen duena, edo adibidez, gizonzizetero batek, ez duenean disfrutatzen ipurzulotik sexua izatea, inork ez diezaten zerbait gaizki dagoela beharekin, bere gorputzarekin, eta joan behar dela bikote terapiara hori lantzeko, edo ez dakiz zer. Baina zen nahi dut. Bai. Arazo izan daiteke machismoa, bere gizantasuna fragilidadea. Baina ez da... Bai, ez dute esaten, oie, zure bikotaren hau arazo bat izan daiteke. Alderantziz, ez dute zerbait arraro bezala ikusten, baizik eta zerbait oikoa bezala, vale, claro, no te gusta por el culo, ya está. Edo asumitzea, como que hori gertatu behar da, bueno, igual ari gara joatena, baina como que hori da oso baldintzatuta dago, como normatibitate horren barruan de nola rematzen garen eta nola ikusten ditugun gainontzekoak. Claro, eske hor bai dela meloi bat, ez? Nola jendeak irakurtzen gaituen, nola jendeak interaktuatzen duen gurekin, eta pausu bat aratago dago sexua, ja dela intimitate hortan edo hortan, nola jendeak irakurtzen duen eta performatzen duen eta egiten duen bere bizitza, hor bai iruditzen zaidala dela superjebia. Hori, hor bai ez genukela gauza asko alferrik erabili behar, baina bueno. Jon, zenbat demora dara magu? Ja, ez dakiz. Igual nago. Badakizu? Vale, oso ondogi. Galdera bat, igual hasieran pasatu naiz, gizautazu naiz, gero damutuko naiz, porque... Bueno, igual moztuko dugu zerbait. Si me cancelan, es cierto, que sepan que es cierto. No, igual, gero zerbait moztuko dugu, Bai, moztu, porque igual me he metido ahí a cagarme los cristianos. Igual, bueno... Es que ya siga... Bueno, gero, ja, oier eta biokingo dugu edizio bat, eta punch. Bueno, Leo, bai, hitz egin dugu asko eta luze generoari buruz eta gizonak horretatzen dugulari buruz. Beraz, iritsi da momentua, ja, kapitula bukatzeko, eta, mandamentu hau berridazteko edo buelta bat emateko. Beraz, nola idatzi genezake mandamentu hau egokiagoa izateko? Mandamentua da, ez duzu jainkoaren izena alferrik erabiliko. Eta guk zer esan genezake. Ez duzu edonorren izen ordainak alferrik erabiliko. Hori da. Eta ez duzu jendearen generoa aintzat emango. Eta ez duzu jendearen generoa aintzat emango, bai. Bega, orduan eskatuko dizut kamerari begiratzea eta gure mandamentua esatea. No, horri. Bai. Lehenengoa edo bigarrena? Nahi duzula. Edo biak. Vale. Ez duzu inorren izen ordainak alferrik erabiliko, eta ez duzu inorren generoa aintzat emango. Eguneko hitza. Gaurko atalean hitz hau entzun dugu. Orduan, en plan, venga, zigortarekin aurrera. Ja, lit. Lit. Eta literalki esan nahi du. Gazteok lit erabiltzen dugu motzagoa eta azkarragoa delako. Baina bere esanahia literalki, literalmente esan nahi du. Hitza berabiltzen dugu pertsona batek esan duenarekin ados gaudenean, edo literalki gauza bera esango genukeenean. Adibide praktikoa. Nork nahiago dezake txirrimirri eta txiribiton, pirritx, porrotx eta marimototx hori izan da. Lit. Nork erabakiko luke sagardotegi batera joatea, sagardoa latan izan da. Lit. Mila esker entzuteagatik eta ez galdu datorren asteko atala Divina Komediarekin egon ginen gauaren munduari buruz hitz egiten. Muxu! Mua!